Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Bada gazteleraz esaera zahar eta zuzen bat honela dioena. Emazkidazue mendiak eta urak emango dizkizuet. Eta horren adibide ona da Euskadi. Oso menditsua denez, mota guztietako ur formazioak sortu dira. Glaziarantzirak, iturburuak, iturriak, errekak eta ibaiak, itsasertzeko ezeguneak eta padurak altitudeen arabera. Aurreko podcastetan esan dugun bezala, ura ez da edateko eta ureztaketan edo erabilera industrialetan erabiltzeko bakarrik. Espiritua, uraren benetako arima, zentzumenek elikatzen dute, eta gure lurraldeak berezko parajeak ditu, urak indar eta edertasun bereziz busti dituenak. 7.000 kilometro koadro eskaseko lurraldea da Euskadi, eta oso leku interesgarriak ditu urari dagokionez eta ura delata. Horietatik, uraren Euskal Agentzian, 58 ibilbide aukeratu ditugu lehen aldiz. Ur bideskak dira, gure bideskak. Zirauntza ibaiaren iturburua bezalako habitatak. Horiek topatu, haien barrena ibili, eta zeure ere egiteko gonbitea luzatzen dizugu. Akaso, etorkizuneko belaunaldiek ere gozaditzaten, babesteko esperantzan. Baldin badaiteke. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak ur bideskak aurkezten dizkizu. Ezagutu, murgildu eta gozatu Euskadiko ibai ibilbideetan. Ur bideskak, murgildu uretan eta natura bizian. Zirauntza ibaiaren iturburua Aizkorri mendilerroko mendigune karstikoaren irteera naturaletako bat da. Iturburu horretako urek Araia, Agurain eta inguruko beste herri batzuk hornitzen dituzte. Euskadiko iturburu garrantzitsuenetako bat da eta gure paisaia natural esanguratsuenetako batean kokatuta dago. Aizkorri Aratz Parke Naturalean. Proposatzen dizuegun ibai ibilbidea parkearen zati handi batetik igarotzen da hain zuzen ere, eta beraz, uraren ikuskizunaz gain, dibertsitate botaniko handiaz gozatu ahal izango duzu. Amezti, erkametz, pago eta aritzez josita baitago. Landare habitat bikain horrek, basurde, erbi eta orkatzez osatutako fauna aberatsa eta askotarikoa hartzen du. Baita espezie ieskorragoak ere, lepazuria, lepahoria, azkonarra eta basakatua besteren artean. Oinez egiteko ibilbideak 4 kilometro ditu, eta xarma handiko ibilbidea atsegina da. Ibaiaren ibilbideari jarraituz egitekoa, esi orografiko natural ederra osatzen duten aritzez eta pagoz jantzitako basoaren babesean. Ibilbidea San Pedroko zentral hidroelektrikoan hasten da, 19. mendearen amaieran eraikitako azpiegituran. Bertan, ubideek eta presak elkarlanean dihardute, iturburutik bertatik datorren ura hurbiltzeko. Zentrala Mitxarro edo Musar Grisari buruzko naturaren interpretazio zentro bitxi baten ondoan dago. Museoa bisitatzean, bertako protagonistak gidatuta, inguruko basoak, karsta, aztarnategi arkeologikoak edo arkitektura herrikoia ezagutzeko aukera izango duzu. Zentral hidroelektrikoaren eraikina inguratu ondoren, tokiko A14 bidea hartu beharko duzu. Panel adierazgarrietan adieraziko zaizunez. Zuhaizti bat zeharkatu ondoren, bide gurutze bat duen lurrezko pista batera iritsiko zara. Bide gurutze horretan, Aizkorri Aratz parkeko kartel bat aurkituko duzu. Eta ezkerretara ikusiko duzun baso pista hartu beharko duzu. Ibaiaren ezkerraldean, 300 metro inguruko ibilaldi lasaia egin ondoren, Aiuria Urigoitiko galdategi zaharra aurkituko duzu, Asparrenako siderurgia aintzindaria, eta Euskadiko ondare industrialaren adierazle nagusietako bat. Gaur egun abandonatuta badago ere, 1856ko ustiategi txiki batean sortu zen galdaketa. Bertan, burdina lortzen zen,
inguruko zuhaitzen egurrarekin sortzen zen ikatz vegetala erabiliz. Fabrika hori elikatzeko energia Zirauntza ibaiaren uraren indarretik lortzen zen. Hortik aurrera, basoan barneratzen zarenean, bidea bihurriagoa bihurtuko da eta maldangora hasiko da, jarlekuak eta mailak dituen aisialdirako gune batera iritsi arte. Hartu denbora eta gozatu iratzez inguratutakoa 100 urteko aritz eta pagoen ostoek eskaintzen duten paisaia berdeaz. Tarte horretan, zuhaitz motz edo lepatuen irudi ziraragarria aurkituko duzu. Argimutil erraldoiak bailiran, inguruko ikazkinek utzitako ondarea, alegia, baso aprobetxamenduan urteak eman ondoren. Jarraitu bidean gora, sigisaga. Bihurgune bikoitzaren amaierara iristean, informazio panel batek adieraziko dizu jarraitu beharreko bidea. Hartu ezkerreko bidezidorra eta uraren soinua gidatuta, ibaiari itxatxitako bide estu batetik jaitsi beharko duzu, iturburuaren azpian dagoen urjauziraino. Puntu horretan, eskuineko bidezidorretik igo beharko duzu Aiondoko zubiraino, eta zubia zeharkatu gabe, zentraleko kanalarekin paraleloan doan bidezidor batetik jarraitu iturburura iritsi arte. Bertan, Zirauntza ibaiaren presan sortzen den urjauzi ederra ikusi ahal izango duzu, ibilbidearen mugarria. Ikuskizun ederra da neguko egunetan, ura ugari denean. Itzultzeko unea iritsita, bide beretik egin dezakezu atzera, edo bestela, ibilbide zirkular bat egin dezakezu. Ibaiaren beste aldera gurutzatuz, ubidearekin paraleloan doan bide zidorretik. Horrela, Tambor urtegira iritsiko zara. Aintzina Aiuria Urigoitiko galdategian elektrizitatea ekoizteko energia iturri gisa baliatzen zen urtegi zaharrera. Paseo eroso eta labur baten ondoren, fabrikara iritsiko zara eta handik errepidetik abia punturaino. Ibilbideaz bete-betean gozatzeko, beharrezko informazio guztia aurkituko duzu uragentzia.euskadi.eus webgunean, urbideskak atalean. Kokapena eta sarbideak, gomendatutako bisita sasoiak, ingurumen garrantzia, ibilbidearen denbora, balizak eta ibilbidearen deskribapen zehatza, ibilbidearen mugarri nagusien irudi eder eta argigarriekin batera. Euskal hidronimia, kulturaren eta uraren arteko harremana, Euskadiko ur ondarea, bertako pertsonaiak, topikoak, hori guztia eta askoz ere gehiago uraren tantak podcastaren hurrengo ataletan. Jarrai ezaguzu uragentzia.euskadi.eus webguneko podcastean.